Bale, basikoa nahi gozue. Bueno, 2024ko azaroaren 27an, arratsaldeko 7etan, ohiko bilkura ospatuko dugu, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan dekogu 2024ko irailaren 25eko eta azaroaren 24ko aktak onartzea, hala badagokio. Akten inguruan, aipamenik egiteko, bozkatzera ingo dugu. Aldeko bozkak. Bigarren puntuen, 2024ko irailaren eta urriko alkatetza dekretuen berri ematea. Dekretuen arire. Bueno, zalantza badeku horra agertzen da iraileko dekretuetan 603. Errekurtso bat ezeztatu anulado agertzen da. Eta da langile hori batek jartzen dauen errekurtso bat, ez dakigu segaitik dauen anulaute. Esaten zeiren... Oskarrek egindako errekurtso bat da, eta anulaute agertzen da, dekretua anulaute. Konprobatuko dugu. Da berez, dekretue ez da agertzen, ez da? Ez, agertzen da. Baina anulado, izena anulado. Izena jartzen dago anulado, sartu gara, eta da, justo Oskarren, alegazio bat ditzen dago, bere... Bai. Estabilizazio prozesuaren arire. Hori da, bai. Hori atxo sindikatukas egon ginen eta horretaz egon ginen berbaiken. Ez eta jakin zergatik dago. Ziurrenik katz bat izango da, ez estatuta.